Gaueko 11:03 ezustekoa izan da Santiago Bernabeun huts eta 2 irabazi dio Celtak Real Madridi lehen mailako 15. jardunaldiko norgehiagokan eta honen bestez Xabi Alonsoren taldearen krisiak aurrera darra igora ezagun aurreko norgehiagokan, batetik Real Madridek huts eta 3 irabazi ziola Athletic San Mamesen, Celtak berriz huts eta 1 galdu zuen Espainolen aurka, beraz bi taldeak oso dinamika ezberdinean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta horri begira Xabi Alonsok eta Claudio Giraldezek honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute, batetik Real Madridek 4-4-2 sistema ezarri du zelaian, Kurtua izan da tepean, atzealdean Fran García jokatu du ezkerraldetik, eskuinaldetik Asensiok, Carreras eta Militao izan dira atzealdearen erdialdean, Arda Güler eta Tchouaméni zelai erdian, hegaletatik eskuinetik Fede Valverde, kapitaina ezkerretik Bellingham, eta goian Mbappé eta Vinicius, baina dakizuen bezala, bai Mbappé eta bai Vinicius beti ezkerretik jokaldia hasiz. Celtak berriz 3-4-3ko sistema ezarri du zelaian, Giraldezek Radu izan da tepean, atzealdean hiruko lerroan Javi Rodríguez jokatu du eskuinaldetik, erdian Starfelt kapitaina izan da, ezkerretik Marcos Alonso, hegaletan eskuinaldetik Sergio Carreira, ezkerretik Oscar Mingueza, Ilaix eta Miguel Roman izan dira zelai erdian, eta goian eskuinaldetik Pablo Duran, ezkerraldetik Brian Zaragoza eta goian Borja Iglesias. Hasieratik ikusi dugu Celtaren asmoa nola baiten zeintzen, ez? Azken finean Santiago Bernabeura joaten den edozein talderentzat, edozein taldek badaki partida oso zaila irabazteko ezinezkoa izango dela, eta horregatik gaur Celtak erabaki du apur bat kontraerasoan, ez? Jokatzea, horretarako jokalariak baditu, bai Brian eta bai Duran jokalari azkarrak dira, hegaletatik Carreirak ere badauka horretarako gaitasuna, eta horretan saiatu da, eta hasiera batean behintzat nahiko eroso ikusi dugu, nahiz eta Real Madridek izan duen jokoaren ekimena. Hala ere, aurrekoan bai Bilbon Mbappé benetan bikain bat ikusi ahal izan genuen, baina gaur Bernabeun Mbappé hori ez da agertu, eta ikusten da Kylian Mbappé espaldin badu bere biziko partida egiten eta desberdintasunak ez baditu markatzen, eta ez badu erabateko parte hartzea, Real Madridi batez ere sakontasuna bilatze ikeragarri kostatzen ari zaiola. Esate baterako gaur Vinicius beste behin ere erabate desagertuta ibili da, apenas ikusi dugu Bellingham bera ere area ertzera agertzen, Fede Valverde ere nahiko desagertuta, nahiz eta baloi batzuk hartu eta astindu dituenez indarsu, baina orokorrean oso ahul ikusi dugu Real Madrid, batez ere erasoan area barruan une erabakigarrietan, ez? Eta gainera hori gutxi balitz, joko kalitate eskasa gutxi balitz, 23. minutuan Eder Militaok berriro ere badirudi lesio larria izango duela, hor oker espaldiman nago Brian Zaragozarekin izandako lasterkaldi batean ongi iritsi da, baina azken unean gaizki zapaldu eta ondorioz hautsi egin duela dirudi Militaok. Etzen partida txarra egiten ari, ordura arte partida bikaina jokatzen ari zen, joan den egunean ere Bilbon partida oso ona jokatu zuen, azken finean atzelari azkarra da, azkarrak ditu, erraz jaisten da, erraz hartzen ditu aurkariak baloia bizkarrera botatzen diotenean, eta gaitasun horiek guztiak kontuan izanik, normalean Real Madridentzat oso garrantzitsua den jokalaria Militao, baina min hartu du eta bere ordez Antonio Rudiger irten da, hemen ez du noski sisteman aldaketarik egin behar izan Xabi Alonsok, eta minutuak aurrera joan ala, partidaren lehen zatia behintzat berdina ez izan da. Celta kontraerasoan ateraz, behin Minguezak, Carreirak baloia hartzen zutenean aurrera eraman, eta Brian Zaragozaren eta Pablo Duranen abiadura baliatuz,
aurrealde hori edo Real Madrilen atzealdea aldik eta azkarren gainditu eta vertikaltasun hori edukitzea zen Claudio Giraldezen plana. Eta, lehen zatia usnako emaitzarekin amaitu da, horixe Real Madrid inongo sakontasunik gabe, aukera garbiri sortu gabe, bi atezainek ere apenas izan dute aukera, luzitzeko edo distira ateratzeko, ez du esan, baina epaia Quintero González izan da, eta orain aipatzen dut, bideo hasieran azpegintze delako, baina partida amaieran garrantzitsua izan delako, eta bestalde barrean laguntzaile Figueroa Vázquez izan du. Atxeen aldire iritsi dira, eta Zeltak aldaketa egin du. Kasu honetan, Suedeberg atera, eta Pablo Duran kendu du zelaitik, Pablo Duranen partida ona izan da, azkenean eskuinalde horretatik, behar bada esan daiteke Brian Zaragozak presentzia handiagoa izan duela ezkerraldetik, Duranek eskuinaldetik baino, baina baloiak iristen zitzaizkionean aurrera joateko hori, finera mandu, baina Giraldezek nabarmen ikusi du beste zerbait behartzuela, behar bada punta bikoitz bat Brian Zaragozareik eren jokaldiei etekin gehiago ateratzeko, eta hori bikain aterazaio izan ere 53. minutuan Brian Zaragozaren erdiraketa baten ondorioz, lehen zatian behin eta berriz saiatu dira Zeltako jokalariak ezkerralde horretan sasoi batean Granadan eta gaur egun Bayern Munichetik utzita dagoen jokalaria bilatzen, eta azkenerako bilatu dute, area zapaltzea lortu du, eta Suedebergek egia esan oso erraz errematatu du, Real Madrilen atzealdea bigun, ibili da jokaldi honetan, eta horpoz gol ikusgarria egin du Zeltan, minutu gutxi dituen aurrelariak, esan ez ditu minutu asko, Suedebergek, baina behar bada gaurkoaren ostean Giraldezek beste zerbait pentsatuko du. Hain zuzen ere ondorioz Real Madrilek beste aldaketa bat egin du, kasu honetan aldaketa erasokorra, Asensio kendu eta Rodrigo atera du, ondorioz Valverde eskuine galera bidali du, badakigu Fede Valverderentzat ez dela postu gogokoena, azkenean Fede Valverde ez da behar bada areako jokalari bat, baina bai area ertzean, areaz kanpo, atetik gertu azkenean erasoan, baloiak ongi asteintzen dituen jokalaria da, horrez gain kontraerasoetan eta erasoan Real Madridentzat ezinbesteko jokalaria da, hanka azkarrak dituelako, vertikaltasun hori baduelako, aurkaria gainditzeko gaitasuna, eta hala ere bera hortxe kokatu eta Rodrigo erasoan eskuinaldean kokatu du, baina Real Madridi ez zitzaizkion gauzak ateratzen, erabat itzalita zegoen Vinicius, Mbappe saiatzen zen baina ezinean, egaletatik ere asko jokatu dute, bai Fran Garziarekin, baita beste aldean Valverderekin ere, zelai erdian erabat desagertuta ibili deia Jude Bellingham eta Arda Güler apenas izan dute aukerari, Arda Gülerrek bai partida hasieran pare bat aukera izan ditu, orokorrean nahiko desagertuta ibili da, eta Zelta berriz oso sendo jarraitzen zuen, bere plan horrekin, orain gainera irmoago aritu beharra zeukan defentsan, eta horregatik 71. minutuan aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Mingueza eta Brian Zaragoza kendu ditu, Minguezak partida ona egin du, beste behin ere defentsa egoki aritu da, Real Madrileken golik ez jasotzeko ezinbestean ongi aritu beharra dago defentsan, eta hori gaurkoan Minguezak lortu du, eta Brian Zaragoza berriz, esan dugu lehen zatian behin eta berri saiatu direla aurkitzen, baina bigarrenean iritsi zaiola saria, Suedebergri goleko pase hori eman ostean, baina badirudi pixkanaka bere maila honenera itzultzen ari dela, halako partidetan ikusten da jokalari handi bat noiz dagoen, eta kasu honetan Brian Zaragozak erakutsi du horretarako gai badela, ez da. Eta euren ordez Javi Rueda eta Ferran Jugula atera dira, Javi Ruedak partida bikaina jokatu du, eta Jugulak eutsi dio, markagailuari, erasoan
jada Celta ez zegoen asko erasorako Real Madridek ezinbestean aurrera joan beharra zuen, ezinbestean jokoaren kontrola eduki beharra zeukan. Eta naiz eta bigarren zatian presionatzera irten diren Txamartinekoak, Giralde zentaldeak bikain eutsi dio, eta ondorioz horregatik iritsi da 71. minutura, emaitza honekin 74. minutuan Arda Güler kendu eta Gonzalo García atera du, hemen bai jada Real Madridek eta Xabi Alonsok ikusi du erreferentzia baten beharra ezinbestean zuela, bestela bai Vinicius, bai Mbappe egiten ari ziren saiakera horiek alferrikakoak ziren, eta Gonzalo izan ditu aukera batzuk, baina ez du asmatu. Arda Güler ere esan dugu, partida hasieran agertu da, zenbaitetan area zapalduz, baloiarekin barnen kaldera sartuz eta baina orokorrean beste partida bat askotan baino itzaliago ikusi dugu. Eta minutuak aurrera zioa zen, Real Madrilen aldetik ere urduritasuna gora joan da, eta 84. minutuan Miguel Roman eta Borja Iglesias atera ditu zelaitik. Miguel Romanek partida ona egin du, zelai herri horretan oreka handia eman dio Zeltari Leix Moribarekin batera, eta Borja Iglesiasek zer esanik ez da areako jokalaria bakarrik, areaz kanpo ere lan handia egiten du, bere gorputza eta altuera baliatzen ditu bizkarrez baloiak hartu eta mantentzeko. Partida bikaina jokatu du Borja Iglesiasek, eta Fran Beltran eta Iago Aspas atera ditu 84 eta 88an izan dira, baina nahiko segidan Fran Beltranek utzi dio partidari eta baita Iago Aspasek ere, eta 80. minutuan Quintero Gonzalezen inguruan hitz egingo da hurrengo egunetan, ugari gainera, orain ikusi beharko da ea partidaren aktan zer ipintzen duen epaileak, baina Álvaro Carrerasi protesta baten ondorio zelenik eta behin txartel hori atera dio, gero gorria Fede Valverderi ere atera dior, Rodrigori ere, azkenerako 3 txartel atera ditu, bazirudien gehiago ere izan zitezkela, Real Madrileko jokalari jan egin baitute, eta hitz egingo da honen inguruan, egia da protestengatik izan dela, eta epaileak inor baino gehiago jakingo duela zer esan ote dien, baina nik uste erabat esate baterako, eta aztu egin zait esatea, baina 74. minutuan aldatu da norgehiagoka erabat, Fran García kalera bota du, erabat burua joan zaio, Xabi Alonso berak ere sekulako bronka bota dio, arrazoi guztiarekin, sekulako herrieta egin dio, eta azkenerako Real Madrid 9 jokalarirekin amaitu du partida, eta 83. minutuan jada erabat erasoan, kontraerasoan hartu du baloia Iago Aspasek, zuet berri baloia eman, honek Kurtuari izkin egin, eta Zeltaren bigarrena erdietsi du, Zeltarentzat garaipen historikoa, bikaina, 3 puntu baino gehiago balio dituena, eta Real Madridentzat berriz zalantza handia sortzeko porrota izan ere, ez baita soilik Zeltaren partida on bat izan, baizik eta Real Madriden norgehiagoka eskas bat erasoan apenas sortu du aukerarik, gaur erasoko jokalari garrantzitsuenak ere erabat itzalita ikusi ditugu, eta Xabi Alonsok badulana honi buelta emateko, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den Txamartin inguru horretan hurrengo egunetan. Hauxe beraz, esan beharrekoa, gogoratu Real Madridek huts Zeltak 2 Bernabeun.